Bueno, zein ipuin kontatuko dizuet gaur? Himalaiako lorearena! Berriro? Bai! Amamak dio oraindik ere badela. Zuk uste lore horren bila joan gaitezkeela? Himalaia oso altu dago. Ziur bidaia hori egin nahi duzula? Bai, nire amamagatik. Oraindik ez zara heldu, oso urrun dago, eta oso goian. Bada norbait hemen? Ezei dazu duzagotxoa. Nola usartu zara una etortzen? Basoan narrapakari asko daude, azeriak, kontzak, katamotzak, eta otsoa ere bai diotenez. Nora zoaz txiki ausartori? Himalaia kolorearen bilanoa. Gauza hori ez da arma bat izango, ez da? Ez, ukelele bata. Uku zer? Ez da egunero topatzen azeriarekin abesteko prest dagoen sagutxoa. Ene laguna, gaur da eguna, zaudeari erritmoari. Erritmo bizia duzu, sorgindu egin nahi nauzu. Arazoek ez dute merezi, ezin kezkatuta bizi. Zeure barruan dago konponbidea. Bidaia ona izan, eta zorte on. Non sartu da ba?